Uda ez da inbesterako. Izerdia botatzen duzu, larrua erretzen zaizu, gehiegi jaten duzu, ez duzu ostaturik lortzen, eltxoek heltzen dizute, telebistan ez dago ezer, zure lagunak arraro usagintzen hasten dira, baita zu ere, area sartzen zaizu belarrietan. Bueno, leku guztietan, musika txarra baino txarra. Naiz eta gura ez duzu dietarik egiten. Jendeak etxetik alde egiten du, bikoteak hautsi egiten dira, produktibitatean bira egiten du. Kaleak utzik daude, medusek heltzen dizute, euliek ez dizute bakerik ematen, izarrak itxatzi egiten zaizkizu, babarrunak jaten badituzu, jendeak arraro begiratzen dizu. Lehen bat eta 50 balio zuen garagardoak, orain hiru balio du. Arean toalla jartzea, tetrisean jolastea bihurtzen da. Runina uzten duzu, gimnasioa uzten duzu. Gaurreaz beroak itotan agota, ez dago ligarik. Zinemek urteko pelikularik txarrenak botatzen dituzte. Bai, uda ez da inbesterako. Baina denok nahi dugu hemen izatea. Gure kasuan, lanaldi jarraitua daukagu. Ekainaren 20tik irailaren 18ra, goizeko 8 arratsaldeko 3 arte, jarraituko dugu gogotsu uda esaten. Eta abuztuan, 15tik 28ra, itxi egingo dugu. Uda zoriontsua izan. Tru.